1512 arte, Nafarroako erresuma estatu erabat subirano eta independentea zen. Duela 500 urte, 100 lagun gotortu zirenean Amaiurren, defendatzen zutena zen Nafar estatua bera. Kastelao pentsalariak erraten zuen Espainiarren ezaugarrienetako bat dela epika. Eta berriz lirika uzten zuen galegoentzako. Setioa oso gogorra izan zen, astebete iraundu zuen, gutxi gora bera. Bideoa egiteko, Amaiur Gazteru Baltza komikia erabili dugu. Eta 2022, arrasurte berezia izaten Amaiurtarrondako eta baita Gazteru elkarteko parteidondako. Euskaldunok bertze dozein herrik bezala mundu honetan, behar baitugu gure duintasuna eta gure arbasoen oratzeko eskubidea eta bete beharra. Opa Amaiur eta opa gu. Memoria ezinbesteko baldintza dugu etorkizun duin baterako. Handu. Nolanai ere, Amaiur da gelditu dana historia erreal eta epiko aldi berean gure memorian. Gogoratzeak merezi du.